Bueno, ikastaro honen helburua batik bat izan da sormen kolektibo bat egitea, 12 ordutan, irakaslientzako proposatua zegoen, hezkuntzan nola antzerkia egun, orain arte nola erabilia izan den, nola inoiz ez egiten gustatu, beti erabilia izan da helburu konkretu batekin, eta egon nahi hor eserita geldik eta ikasi hau buruz, eta badago sortzea kolektiboki eta jolasetik abiatuta eta plazerretik abiatuta, eta hori bizitzea nahi nuen irakasleek. Txipaldak eta txiki bat sortzea irakasliengan eta ikustea jolastu daitekela aurrekin, jolasetik abiatuta egin daitekela zerbait sortu, eta prozesu hortan bizitzen diren bestelako egoera batzuk, zer den laguna entzutea edo lagunaren ideiari baietz esatea eta errespetua eta entzuten jakitea azkenean eta hori bizitzea eta hortan gabiz eta nahiko ongi.